Orain konponduta dago, ez da, Elizeri? Kaixo, Alaia. Kaixo, Alaia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo? Bai. Gustura. Bueno, Alaia, gaur gure lankideek hemen errotuluetan azpian idatziko dute Alaia Martin bertsolaria. Baina ez dakit bertsolariok noiz esaten dugun bai bertsolaria naiz edo bertsolari izan nahi dut, zure kasua zein da? Bertsolaria izan nahi dut, eta izaten segi urte batzutan. Bertsolaria naizela ere esango nuke. Eta noiz esan nuen lehenengo aldiz ez dut gogoan. Badakit kosta zitzaidala. Plaza mordoxka bat egiten hasi arte titulu handitzen neukan, oraindik ere bai, baina uste dut gintza horretan arituta gutxienez aitortu diezaioke dela nere burari, bertsolaria behintzat banaizela, beste saltxa askotan ibiltzeaz gain. Eta hasiera nola izan zen? Bertso eskolan 12 bat urterekin hasi zinen okerrez pagaude. Zure gisa, zure kaxa hasi zinen, bultzatxo bat izan zenuen. Egia esan nahiko memoria selektiboa, edo txarra esateko beste modua, selektiboa esatea, baina ez dut oso argi gogoan, esango nukena da anaiak eragin txikiren bat behintzat izango zuela, badakidalako berak asko gozatzen zuela eta oihartzun hori etxera iristen zela eta heldu zitzaidala. Baina uste dut egia eta xarmarik gabeko egia dela eguardiko tartetan ematen zela bertsolaritza, ni eguarditan antxe egoten nintzen, lagunak apuntatu ziren, eta ni lagunen atzetik joan nintzela. Uste dut egia, berez? Hori dela, eta gero bai, segi egin zenuen, Alaia. Bai, amuari eutxi nion, bai. Eta bertsolari izateaz bizitzea, Alaia, hori utopia bat da? Utopia gehienak bezala ez, ibilian ikusten da utopia diren, edo hortzimuga hori ukitu daiteken. Uste dut erraza ez dela. Batetik, egoera ez dute, negarrik ez dute egingo, prekarioa diren lanbide eta bizibide asko izango dira, baina, sortzaileen egoera ez da bereziki oparoa. Eta bestetik, bizimodu bezala ere, hainbat esparrutan, kontziliazioari lotuta edo ez egonkortasunari lotutako gako asko daude, orduan. Hortik bizitzea ez da erraxa, baina hortik eta sorkuntzatik eta pasioa handiz eta lan handiz, ni saiatzen naiz hortik eta ingurutik bizi bidea eta ibilbidetxo bat egiten. Eta atzerrira bidaiatu izan duzunean, norbaitek galdetu izan badizu zertzara, zertan ari zara, eta zuk nola esplikatzen zaio pertsona batik bertsolaria zarela? Bai, zaila da, eta ederra izango litzateke ikustea bere buruko burbuila bokata, laino bokata bertan ze ikusten duen, ez? Esan izan diot hitzarekin lan egiten dudala, improvisazio bidez egiten dudala hori, eta emaitza bat sortzen dela hor momentuan ere egiten dena, eta bakarra dena, eta, pixka bat askotan errazena dena, bertso.eusen sartuta iruditxo batzuk erakutsita, eta, hitzaren langile edo hitzaren maitalegia dela. Esaten baiozu, rapera gizago zarela. Nire semeak esaten du, gustatzen zaio rap, eta esaten du antzekoa dela. Meritu gehiago dakatela raperok esaten du, horrek izorratzen hau niri. Hala esaten du, zuri ala jutsi zaizu du ez? Ez dakit, meritua, ez dakit meritu gehiago zeinek ote duen, baina hitzarekin jolasten dute haiek ere, eta badu batekotasunetik, eta badu herritik kantatzetik ez, edo oinarritik eta egunerokotik, orduan, badute erresonantzia txiki bat badute behin artean. Eta zuk Alaia, esan duzu, hasi zinela beste batzune atzetik, joaten, nire ibilia naiz hor, baina ez zuen garaian bezala. Baina uneren batean izango zen, badaukazu kontzientzia, etorri naiz erdi inertzia zemen, baina nik hau izan nahi dut. Une horren kontzientziari baduzu edo ez da egun batekoa izango, baina noiz grinatu zinen da kontzientzia gogoratzen zara, ala ez? Une desberdinak gogoratzen ditut, mugarri izan zirena gogoan dut, bertso eskolari ies egiten nion bolada bat izan zela, lagunekin ibiltzeko, eta Arkaitzeko etxea orduko irakasleak kalean harrapatu nindun bertso eskolara bidean, eta esan zian, erabakitzazu bai ala ez, baina eskolarteko lehiaketa zen, baina segi behar baduzu, segi. Eta aukera hortan da lagunekin ninduan, korronte hortan, baina berarekin klasera joan nintzen ez, eta badaukate instalatuta egun hori, beste bat esango nuke eskolarteko Euskal Herriko finalera iristeagatik bidaia bat egin genuen, eta hor bertxokide eta gaur egungo lagun asko ezagutzeaz gain,
Bertxogintza beste begira zabalago batekin ikusi nuen, pasioak kutsatu zidatela esango nuke, autobus bidaia egin genuen Parisera, eta hor, bertxo asko kantatu zituztenik ezagutzen ez nituenak, eta tartean, eta ebentzaudela aprobetxatuz eta kasualidadea, baina mendian gora aritza kantua nik ez nuen ezagutzen, bertxo horiek ez dituen ezagutzen, hor entzun nuen, eta, bueno, bertxoak zeukan esan indar eta esan gaitasun eta gaitegi zabal hori deskubritzen joan ala zaletu nintzela esango nuke, eta gero, Argentinan ere, hilabete asko bertso gintzatik, bertso saioetatik eta dinamika hortatik urrun egon ondoren, itzultzeko gogoa sentitu nuen bertsoari lotuta batipat, eta sartu iten orduan bertsoa.com, ezakit zertzen, sartu iten bertsoak entzutera, gogo horrekintan ere buru harritu nuen, eta lanketarako gogoa hortik. Alaia, mundurako bidaia batzuk aipatu dituzu, hain justu improvisatu munduan leku askotan egiten da, eta aurreko astean Sardiniakoekin izan zineten hemen irudi batzu ditugu, ikusiko ditugu? Bai, Hortxe, Sardiniako improvisatzaileak. Canto contento ausente mi regalas un d'amore no di das aistrinas ti saludo con sendes alfainas tens al fortuna e mai di el malas a poesia giuga d'alas chi giumpa montes e passa marinas già un'angai s'abbrazzata digna e uschelerria un pare a sa giardina Haze elkartrukea, ez da? Zer modu, Sardinarrekin? Usubiko irudiak ziren, ez da? Zutegikoak? Aurreko ostegun eta ostiralean aritu ginean beraiekin. Ez nuen bertatik bertara beraien ikuskizunik ikusteko aukerarik izan orain arte, eta gozamen eta loisa handia izan zen, beraiekin partekatzeko aukera. Emanaldi bat ekarri zuten, Raimundo Pira Sardiniako artista, sortzaile, improvisatzaile handia zenaren omenez osatutako poesia emanaldi antzeko bat ekarri zuten, eta bertako improvisatzailea txertatu zituzten, eta baita bertsolariontzat ere lekutxo bat eman ere, eta aukera izan genuen, Raimundo Pirasen poemak entzuteko, Xosep eta Dioniliren bapateko bertsoak entzuteko, eta gu ere beraiekin elkartruke hori egin. Ni asko zobekio moldatzen naiz barkatu gaia bat ematen badiate. Baina zuzen egozu, gaia edo librean kantatzea. Non? Testuinguruaren baitan izaten da hori. Testuingurua bera gai denean, gai bat sortzeko, librean oso gustura aritzen naiz, eta uste dute oso une autentikoa sortu daitezkela, eta lekuan eta jende talde hortan, beki esan da, sustraitzeko nahiko une bereziak sortzen direla, eta bestela gaiak laguntzen du, eta gai jartzaileek laguntzen digute bide bat egiten, saioari osotasun bat ematen, orduan, une bakoitzean, egokien datorren hori gustora hartzen dugu. Gaiak aipatu dituzu, eta 2022an gaude, aurten txapelketa nagusia da, eta horri buruz hitz egin beharko dugu, Alaia, izena eman duzu, bertan izango zara? Bai, zita handia izaten da bertsozale guztiontzat, txapelketa nagusia, eta bertsolari bezala ere zita handia izaten da, ilusio handiz eman nuen izena, eta pixka bat begirada udazkenera bideratzen hasia gara, eta gogo horrekin. Ilusioa eta esfortzua eta alegina ere, bai, ez da? Bai, eta hori guztia ilusio horrek eta gogo horrek errazten du, lana bai, eta lana uste dut etekin emaile izaten dela bai txapelketan, baina ez ere ondorengo urte horitariko batzutarako behintzat begirada fintzeko balio du, begirada zabaltzeko, errebisatzeko, norberaren zentroan eta jendartearen zentroan dauden gaiei begiratzeko, ez dauden gai hoiei ere begiratzeko, beste plaza bat artikulatzeko, beste sare bat egiteko, bertsozale berriei goze pixka bat izteko. Urte oso berezia garrantzitsua izaten da,
tentsio handiko askotan, baina, bueno, era bizigarrian eramateko modua egiten dugu. Beti, askotan, beti, tentsio handiko. Bai, zerbait esatea. Pentsatzen dut prestakuntza berezia ingo duzula, ez da? Txapelketaren zat. Berezia bai, berezia doxele horrea, ez dakit. Bai. Egia esan. Ez dago ez dut uste Xabierrek ere edo, Baialenek edo Xabierrek Zer berezia egiten, ez? Bai. Netzit guendik tokatuta, baino ez dago. zueri galdetzen dizuet. Ea, Laia, bai. Hori Xabierrek esan marko luke, Zerbait berezia txapelduna bera da. Hori da. Bera txapelduna. Baina gaur ni galdetzaile nago, da galdetu nahi dio zutabeak egiten, da artista zara gainera. Idazten duzunetik gero bat-batean kantatzen duzunera, bada, osmosi bat egon behar du, baina zenbat uste duzuzuk pasatzen dela idazten denetik bat-batean edo hor? Gutxi, nire kasuan esango nuke sortzeko era oso desberdina daukadala. Ni oso exigentea, oso sensibla naiz bizitzako gauza askotan, sorkuntzan, idazkuntzan, idazteko momentuan ala naiz, eta bertsolaritzan, bertxotan ari naizenean askatasun asko handiagoa ematen dio nire buruari. Korapilo gehienak idatzirako uzten ditut, eta intuitiboagoa da nire sortzeko era. Lanketak ala ere agian badauka, ez? Antzekotasunik, eta rimak edo alderdi teknikoa landu izan dut, eta urten ere zer landut, eta landuko dut, baina uste dut gehiago bilatzen dudala bertxotarako zenbat, ari bat bilatzea, kolore bat, usain bat bilatzea, bilatu nahi dudan bide hortara naramaten seinaleak aputatzen ditut gehiago, ez? Edo filme batek zerbait astindu baldin badu niga, pixkat filmaren izenburua edo bi gauzak gordeko ditut, egin nahi dudanaren etxe hori eraikitzen joateko, ez? Gehiago, habitatzeko gustatzen zaizkidan estilotan eta gaietan. Idazten izenburuak ere, horiek ez dira, orduan bat-batean ere zuri somatzen dizu, joera hori, ez dakit, hemen kopala batzuk ere kantatu behar dizu, lehoien afasia, barrubiak, erritmia, olakoetan, idazten, olakorik, saiatzen zara bat-batera ere pasatzen. Bai, hitz jolasena edo, hitza tolestea, hitzalak bilatzea, hitzen bueltan ibiltzea asko gustatu zait, eta hori umetatik, eta idatzizkoan agian, denbora gehiago daukagunez, eta joera gehiago dut, bertxotan berez ateratzen zait, baina bertxotan batzutan horri ies egiten, saiatzen naiz, idatziz egiten dudanean, aurrez badakit denbora eskaini dudalako mami badagoela hor, helburu badagoela, bide bat badagoela hor, arrazoizko pixu bat, gero hitz joko horiek egiteko. Eta bertxotan, saiatzen naiz, pixu hori existitu dadin, eta ez alderantziz, ez? Joko horiek baino pixu gehiago izan dezaten, esateko dauzkadan, edo izan nahi nituzken gauzek. Orduan, oreka horren bilaketan, saiatzen naiz, jolasa pixka bat bazterrerago uzten naiz eta joera daukadan, eta humoreak asko tiratu izan hauen beti, eta horri biltzen naizen, ez? Borroka hortan baino, bai.